Pello Reparaz naiz, musikaria, eta eszenatokiz eszenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna, eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da, Euskalonski. Mugarik gabeko euskaldunak munduan. Txe, Euskalonskiok. Gaurkoan, Putzua pasa eta Hego Amerikako metropolia handienetako batean lur hartuko dugu. Bai, asmatu duzue, tangoaren hiriazari naiz. Baina oker zaudete Buenos Aires tangora murriztu dugula uste baduzue. Sakon arakatu dugu haren barrunbeetan. Hainbeste, ze munduko futbolari ospetsuenetako baten etxea aurkitu baitugu. Carlos Tevez. Tevezen jokalari ezaguna. Ezin esango dugu palazioa denik, baina badaude bizitzeko toki arraroagoak. Edo behar bada lasaiagoak esan behar genuke. Hostia, lasaiak dira, Hortxegoaz, Buenos Aires, eguzkiaren hiria eta ekaitzarena. Nahi duzu ekaitz bat egin? Ekaitza? Eunon Buenos Aires, apa zuek. Gauxo Euskalonski. Atzerrian ere euskaran. Gora Buenos Aires. Gutxu bat. Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con sus pálidos... Kaixo, Buenos Aires, hemen da Kortazarren eta Borgesen hiria. Hiri ama, esan behar genuke, mendeetan euskaldun askoren gordeleku izan baita. Botere borrokek eta totalitarismoak gogorki kolpatutako hiria, krudela eta gozoa aldi berean. Orditzen gaituen bezala, tristetzen gaituena. Findu itzazue belarriak eta ikusiko duzue. Poeta zaharrak beti esaten zuen itzultzea, zela aukera bakarra. Itzultzea beti. De las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver con la frente marchita las nieves. Buenos Aires ezagutzen hasteko, hiriko tokirik ezagunenetako batera joango gara. Bienvenido a la República de la Boca, mi amigo. Marinel zaharren auzoa da, gaur egun turistena. Txirotasunaren adabaki koloretsuez margotua. Han, geure lehen Euskalonskia ezagutuko dugu. Bego Tisera. Ez du, jakin badakit hau La Boca auzoa dela, mitikoa, ez? Kolorezko etxe hauek eta auzo guztia hola da? Bai. Caminito kalean gaude. Eta auzoko karakteristikoena da, bai? Koloretsua. Ezagunena eta oso bisuala da. Bai. Bomboneratik oso gertu gaude. Bombonera? Bai, bombonera. Hori da Boca Juniorsen estadio mitikoa, ez? Bai. Zergatik da hori, bombonera? Formagatik edo itxuragatik jende pila bizi da hemen. Eta nahi baduzu, joan gaitezke konbentixora ikustera. Konbentilloa zer da? Konbentixo etxe bizitza da. Hauetako etxeak, hauek konbentilloak dira? Bai. Eta ze, baina barrura sartu gaitezke ez? Bai. Bikote bat ezagutzen dut, konbentixo bizi dena. Konbentillo batean bizi den bikote bat ezagutzen duzu? Bai. Eta... Bueno, nahi baduzu? Ez du, kriston ilusioa egon zian? Bueno, ondo. Bai. Hala, gozen ba. Platearon mi sien. Konbentilloak Marinelen garai bateko etxeak dira. Denboraren erasoei aurre egin izanagatik monumentu bilakatu direnak. Hala ere, itsasoaren sekretuak haien barruetan ezkutatzen omen dira oraindik. Olagarro beldurgarriak, sirena eztiak, bale erraldoiak. Una vértebra de ballena. Sí, pero la última parte, ¿no? Justamente por estar aquí de pie. El ego de Grum. El ego de Grum. Cuidando el ego, ¿eh? Claro, sí. Importante, sí. Bye. Mire esto que interesante. Acá tenemos un diente de cachalote. Un diente de cachalote. Cachalote, es una ballena, pero tiene dientes más chicos, cachalote claro. se le dice. Entonces ella come los pescaditos y todo eso. Porque la ballena tiene Solo barros, traga. entonces no tiene dientes para comer. Pero este es un diente cachalote.
Kontatu berria zu pixka bat, zuk euskararekin duzun harremana, zergatik dakizun euskaraz? Bueno, nire familian Euskal Herritik etorri ziren, 1951 eta, bueno, duela 5 urte Euskara Munduan programan sartuta nago, eta interneten bidez Euskara ikasten ari naiz. 5 urte dara matzatzu euskara ikasten? Bai, Eta 5 urteetan dena internetez egin duzu? bai. Ez dut, zer suposatzen du zuretzat euskara jakiteak? Printzipioz nire asmoa izan da arbasoen hizkuntza ikastea. Bueno, harro nago. Eta gainera, oraindik ez dut ezagutzen Euskal Herria. Orduan... Ez zara behin ere egon? Inor benetan, ere ez. Bai. Kuriosa da zure kasua, Bueno, Internet baina- bidez euskara ikasten duen pertsona ez duena... Bai, baina joango naiz. Ez espero duzu aurkitzea Euskal Herrira zoazenean? Zer duzu imaginatuta? Niretzat oso garrantzitsua izango da amaren jaioterria ezagutzera, eta, bueno, gainera jende pila bat ezagutzen ditut. Eta harremana estua daukagu gainera. Orduan, bueno, ilusioa Eta ematen aurrez dit. ezagutu dituzu? Ez. Ez denak? Skypen bidez, bakarrik. Gero ara iritsita igual ezberdina dira, ez dakizu? Bai. Bueno, abentura bat izango da hori, seguru. Bai, eta egingo dut, bai. Buenos Airesi liburu usaina dario. Biztanleko liburu denda gehien dituen hiria da munduan. Eta horietan ederrena ezagutuko dugu, El Ateneo. Han geure bigarren euskalonskia agurtuko dugu. Anabel Jauregi neurologoa. Anabel! Hei, Opa, ondo? Ongi. Lazu, zelan? Ez Ongi. hemen bat dakarra. Egia da, enaiz ointzen. Bona, zuta, nun elkartu gara? Hau da, El Ateneo Gran Splendid liburu denda, oso famatua gainera. Bai, ezagun egiten zen. Bai. Eta lehen zinema eta antzerkia zen, orain duela 20 urte gutxi gara, uste dut 2000an, El Ateneo kalokatu zuen, eraikina, eta liburu denda bihurtu zen. Baize, ona etortzen ere, buelta txiki bat eman eta ja liburu denda batzuk ikusi ditut. Bai, Zait oso... pilo bat daude. Bai, ez? Bai, pilo bat daude, da, ja, bueno, kale guztietan ez, baina hemen Santa Fe kalean, Corrientes kalean, pilo bat ere bai. Quisiera saber de dónde vienes tú. Izugarria da, leku hau, Bai. Kanpotik ez dira gaina hundia, baina zenbat liburu Oso handia daiteke eta hemen. gainera polita. 120.000 omen dituzte estokean, 120.000 liburu, pilo bat. Bai. Liburu denda bat izan da, ez da liburutegi publiko bat, ez ezer. Ez, liburu denda da. Bai. Ez dut, zu, izatez, Buenos Aireskoa zara? Ez, Tandilgoa naiz. Bai, Tandil da berri txiki bat, Buenos Aires probintzian dagoena. Etorri nintzen medikuntza ikastera, eta, bueno, gradua bukatuta gero, hemen geratu nintzen, residentzia egin nuen, eta gero lana topatu nuen hemen. Eta hemen nabil. Lana zertan? Neurologa naiz. Neurologian. Bai, neurologian. En tu puerto azul. Quisiera saber. Kaixo? Kaixo. Euskaraz badakizu? Un poco, sí. Mi padre es euskaldun, jodas, Mira. de Bilbo, sí. Ah, sí, Ella tiene tu perfil también, lo que pasa es que Sí. habla euskera perfectamente. ¿Tu padre, tu madre? No, los chosnos. Euskal Etxea, digamos, ¿estudiaste en Euskal Etxea? Estudié acá en Euskal Yo Zalea, de acá chiquito estudié. también iba a bailar con mis padres, un poco de chalaparta, tocábamos. Ajá. Sí. ¿Y tú trabajas aquí? Yo trabajo acá en el Ateneo, en la librería. No nos habían hablado de ti, Fermín, un gusto ahí como el santo. Y estuve un tiempo viviendo en el País Vasco, en Euskal Herria, sí, ahí en Bilbo y en el norte, ahí en Guipúzcoa. Ah. En el norte. Mira qué loco. Oye, pues un placer, vaya casualidad más Placer, bonita, de verdad que... Y placerra. Sale al ruedo torero, o es que acaso tienes miedo. Ellos pagaron por verte. Adibidez, ni bezalako batek ulertzeko, esan idut, ze. Adibidez, ni triste banago, hori nola islatzen dago, ze eragin du horrek edo nola itzultzen duzu zeure hizkuntzara hori? Normalean, hor emozioak bai lobulo limbikoarekin lotuta daude. Bai, hori da, bueno, zatitxo bat, garunaren zatitxo bat, nahiko zaharra, bai, evoluzioan nahiko zaharra. Zeren emozio batzuk beharrezkoak dira
bizitzarako, adibidez beldurra, bai. Nahiko zaharra diozunean markatu ari zara. Evoluzioan. Evoluzioan aspaldi denik izan dituela, eta orduan suposatzen dut beste batzuk nahiko berriak direla. Bueno, bai, gureak bereziki. Zein? Kontuak da, ez dakit, laitasuna, tristura, baina kontua da emozioak kulturalak eta sozialak dira. Orduan ez dakit, gertatzen denak azaldu, ez dakit, dezake guztiak, gure emozio guztiak, enagoa ziur. Ahora pido en tu cabeza. Badakit nik, ez dela hori neurologia, baina nik Argentina bat imaginatzen dudan aldiro, imaginatzen dut tipo bat, psikologo baten bulego batean horretzanda, butaka batean, hitz egiten, gelitu da, hori horrela da, ez ze puntutan da klitxea hori, ze... Akit klitxea dela, baina gertatzen da hemen. Bai, psikologo pilo bat daude, bai, eta psikologarenera joaten direnak ere, bai. Bai, jente asko joaten da. Asko, ez? Paso normala da. Normala da. Normalena, igual, ez? Oikoena da, oikoago da joatea, ez joatea baino. Bai, ziur, Buenos Airesen ziur baietz. Hori badakizu Euskal Herrian, aldrebez da. Gertatzen, bai. Normalean psikologora joaten dena, kriston arazoa duelako da, edo, ez? Hemen justu aldrebez. Baten ez bazara, agian... Arazoa gertatzunaren seinale, ez? Bueno, hemen ez du aurkituko nik uste neurologia libururik, Ez dut uste, ez dut manik ondo. Baina... Hemen duzu manik ondo, Zer du manik ondo. Eixo, zuk ere euskaraz egiten duzu benetan. Ikasten ari zara? Pixka bat. Bai? Pixka bat. Nik ikasten. Ikasten duzu. Gaur egun ikasten ari zara? Aha. Sí. ¿Y de dónde eres? De acá de Buenos Aires. Eres de Buenos Aires. Mira, pero no te lo vas a creer porque eres la segunda persona que está aprendiendo euskera que conoce. Que está acá en el Que no Ateneo. es fácil, Tremendo. Que no es fácil encontrar, sí, pero los escuché hablar en euskera y dije, bueno, ay. Muy curioso. Dice mucho esto, de la diáspora. De la diáspora en Buenos Aires, por lo menos. Sí, ¿no? Sí. ¿Y tú por qué decidiste tú estudiar euskera? Porque sentí que tenía una deuda con mis ancestros vascos. Entonces quise aprender euskera. Me pareció que era saldar una deuda con los que no pude conocer. Oye, ze ona, benetan. Gozada bat. Un placer, de verdad, que conocer gente que está estudiando euskera sin la necesidad de haber nacido en Euskal Herria. Mucho gusto. Yo pello. Un placer. Un beso. Maritxu naiz. Maritxu. Maritxu. Aupa. Gero arte, lazer arte. Ongi segi. Eskerrik asko. Ongi izan. Agur. 1, 2. Euskaldunengan oihartzun berezia sortzen duen toki bat ezagutzera goaz orain, Maiatzako plaza. Eta hango amak. Inoiz beren seme alabak desagertzen ikusi zituztenak. Haien historioa oso ongi ezagutzen du Sebastian Amaiak. Ez du jende asko dago hemen, Bai, beti. Mugimendua. Jende asko, beti, bai. Azaldu dizadak ez du pixka bat ama hauen historia? Bai, bueno, 1967an kolpe militarra agertu zenean, jende asko desagertu asko. Bai. Zenbat gutxi gora bera? Gutxi gora bera, 30.000 pertsona. 30.000 pertsona desagertu ziren. Desagertu zen, eta oiran arte gehienak desagertu daude. Ez da jakin? Ez. 1977 garren urtetik, elkartzen dira hemen, baina ze egunero? Ez, ostegunero, baina astero. Astero, urte osoan zehar. Bai, hori da, bai. Jakin nahi dute non dauden bere seme alabak. Eta jakinen dute? Oiran arte ez. 30.000 desagertu ez dira gutxi, eta ama horietatik asko, gaur egun, amona izan dira. Gaur egun amonak dira. Urte batzuk pasa dira. Eta gainera beste talde bat badago, Abuelas de Plaza de Mayo. Ah, bai. Baina haiek bere ilobek... Euren iloben bila dabiltza horiek. Y aprobarme esta gente, verdad y transparencia, sonar por los parlantes, creación como el grafiti. Pasada, ze indarra, ze garra, ze borrokatzeko grina duten emakume hauek. Gogorra da entzutea, bai. Euren historia eta gainera ez dira bakarrik euren gaiarekin, baizik eta gai sozial askori buruz hitz egiten dute, ez da? Bai, horregatik simboloa da hemen Argentinan eta uste dut beharrezkoak direla, bai.
But you'll never touch my skills, yeah. It's all gris, Jonas Sánchez 4D. Nola dago egoera sozioekonomikoa hemen Argentinan? Zaila da, adibidez gero eta gehiago presioak altuak daude orduan. Hilabete honetan, ogia ia 1 peso balio du. Bale, eta lehen ze balio zuen? Duela hilabete bat? Bueno, duela hilabete bat, 40 peso. Orduan asko da. Bikoitza baino gehiago igo da ogia. Bai. Eta ogia oinarrizko... Bai, egunero, bai oso elikagai arrunta da. Eta soldatak aldi berean? Eta aldi berean soldatak berdinak dira. Ez dira igo? Bai. Ogia esan dugu oinarrizko elikagaia, eta zuentzat ere, argentinarrentzat, matea oinarrizko elikagai bat da. Bai. Siguru aski Diego nire mutile da. Bai. Kaixo. Kaixo? Diego ez? Diego Ni Aitor naiz. Aitor gure laguna. Urte askotako? Ardoa eta Aitor arekin. Ardoa eta Aitor ekarri dituzu. Zure euskalduna zara? Ez. Bueno, baina zerbait mintzat egiten du, eh? Nire euskaria ikaslea. Bai. Ikasten ari zara, ikasten. Oso ondo. Eta zu bai, euskalduna? Ba, euskaldun berri naiz. Euskaldun berria. Peto-petoa. Baina euskaldun berria? Bai, euskaldun berria. Baina zuan jaio zinen euskaldun? Bai. Zuatzan. Zuatzan? Bai. Kamisetagatik ikusten dut. Bai, suposatzen da, bai. Bueno, ardoa ere ekarri du. Ze ardo, nongoa da? Bueno, hemengoa Argentinakoa da. Argentinarra da? Bai. Argentinako mota arruntena, Malbec. Malbec. ¿Zagutzen duzu? Bai. Pello, ¿quieres probar vino? Encantado. Sí, perfecto. Por supuesto, ¿cómo no? Voy por unas copas y tomamos. Muy bien. Aizu aitortazu, euskalduna zara, baina Euskal Herrian jaioa. Aspalditorri zinen ona? Orain dela 14 urte. 14 urteia hemen, bale. Eta zer mundu zartu zaituzte hemen? Porteñoek, ongi? Bueno. Bueno, ondo zaude, bestela bueltatuko zinateke Euskal Herrira, ez? Eta nire alaba hemengoa da, eta... Bale, hemen jaio zen. Bai. Aizu, Aitor, zein da zure ogi bidea? Maixua naiz. Irakasle, bai. Ze irakasle, zerena? Euskal kultura. Euskal kultura. Eta, bueno, euskal dantzak ere. Eta folklore argentinokoa. Eta tangoa ere. Eta tangoa, folklore argentinoa eta tango irakaslea ere. Bai. Orain dela 6 urte ezin nintzen eta pasaren urtean bukatu nuen. Eta hori, gustatzen zaizun? Prozesua izan zen nire buruan, nire gorputzan, nire familian ere. Eta egun tango irakaslea ere bazara? Bai. Bai, esan lehenengoa zara, ezagutzen duena, lehenengo persona zara, tangoa dantzatzen duena, eta gainera irakaslea dena. Zure kasuan igual, gainera igual pausuren bat edo erakutsi dezadak, ez? Bai, badezu? Bai? Bai. Basikoren bat edo sentzilloena. Basiko esan daiteke, bai. Bai? Hementxe bertan, no? Venga. Bai? Bagoaz. Osasuna. Eta topa. Zer behar dugu tangoa izateko? Bikotea. Bikotea behar dugu. Bikotea. Etorri? Etor. Bikotea, abrazoa. Bale. Abrazoa. Abrazoa esaten zaio. Orain, ni gidaria naiz, eta zu gidaratua. Eta orain, zu gidaria zara, eta ni gidatua. Bale, ba, kasu honetan, ni horrela gidaria nintzateke? Bai. Bale, orduan hobe horrela, bai. Bai. Eta, marka, bai? No, gidaria markatzen da, zer egiten. Eta, azken gauza da, ibilkera, adultorea, esterrak, tokatzen dira, beti. Bale. Bai. Ez duzula horrela separatzen edo... Bai, ez da separatzen. Ados. Bai, elkarrekin. Orduan, gidatua eta gidaria erabili duzu. Bai, gidatua eta gidaria. Ez klasikoki bezala emakumea eta gizona, baizik eta... Emakumea edo gizona, aukeratu aldu zer izan, nola dantzan. Bale. Pues, pausuren batera gutxi behar diazu? Desberdin ja, horrela. Ikasteko horrela jartzen gara? Bai, erosoa izaten dela. Zuk tira egin, Bai, lasai. A ber, pixua. Ez, kadira ez pixua. A ber, zapaldu. Ondo, horrela? Ez. Bale. Eta orain. Jarraitu behar dizut zuri? Bai, karo, izpilua bezala. Ados, kopiatu. Eta adultorekin, horrela. Osondo? Ja. Osondo? Hau da, baldoza txikia, karratua bezala. Bale, karratu bat, hori da. Ez da tangoa pausikoa, baina balio du. Hori, markarekin, ja tangoa da, oso simplea. Bai. Posiblea da. Bai, baina... Nire txikiekin, horrela azten naiz.
Ez bat, ez bi eta ez 12. 187 antzoki daude Buenos Airesen. Horietako bat ezagutuko dugu, zaharra, txikia eta ederra. Teatro del Pueblo. Han ba omen da euskaldun bat argentinarra. Edo argentinarra euskaldun bat, nahi duzuen bezala. Marcela Inda. Kaixo, Marcela. Kaixo. Zer modu? Juturri. Eskerrik asko. Hau da, el Teatro del Pueblo, hau da... Bai. Ezaguna da, esan diat historia hundia duela leku honek, ez? Bai, egia da. Gustatuko litzateke pila bat ikustea pixka bat, baina ez igual jendeak ikusten duen aukera dudala igual barruko... Bai, nahi duzuna. Txumutxuak eta historiak ikusteko. Bai, erakutsiko jazu pixka bat? Noski. Ale, gatzen. Oigo una voz que me llama, casi un suspiro. Rema, rema, rema. Baitu, dena oso berria da, hemen. Bai? A ber. Nahi duzu ekaitz bat egin? Ekaitza? Hori zer da efektu bat? Bai, trumoia egiteko. Nola egiten da hori? Hartu. Eta mugitu pixkat, horrela. Zure handiagoa da, Hostia. Ekaitza da dator. Zut ikusi horrelakorik sekula. Ez? Zer da? Muina? Hemengo, artizaua da. Artizaua da. Zer honan zu. Gara, hau? Gena nolako katxarro txiki bat da. Horrelako eszenatokita... Bai, eta pentsan mikro batekin, ja, bueno, ekaitza duzu. Mikrora egiten duzu, ez? Bai. Bai, erabatekoa, gainera, Kuriosoa oso. Badituzulako gehiago, zerbait? A ber. Hau etxera eramango dut, ados? Ados ez dagoen ez hori. Lasai. Bueno. Karraka, Euskal Herrien... Eta hemen dugu. Osta, una. Badakizu... Malabarik egiteko eta? Nik ezakit egiten, zupak ekzun. Irurekin izaten da, ez? Garantzi ikusten. Hortako, nik irukin bai. Bueno. Edazu gaini, Oso ondo. Edazu saietu binezek. Hankazpirita dena. Bueno. Epa! Bueno. Kuriosua, Bai. Hemen bai hau? Denetik. Vale, osea, suposatzen dut, aktoriek berak izaten dira, maiz, efektuak egiten dituztenak, edo egoten dira musikariak, kasu honetan bai, aktoreak musikariak dira ere bai. Vale. Denetarik egin behar da, ez? Denetarik egin behar da. Bai, hemen, Argentinan, borroka. Bai, ez? Denetarik. Borroka egin behar da, bai. Borroka eta farre egin duzu. Horrek asko esaten du, Borroka esan eta barre egite aldi berean, bai. Bueno, talka polita da. Bai, borrokatu behar duzu, baina irri fartxu. Baina gogoan. Ez? Claro, gogoz. Hori da, nik uste dut Argentinarren ezaugarri nagusietako bat da, ez? Bai. Zaizuri ditzen? Bueno, bai, beti krisian gaude. Beti krisian izaten gara, beraz. Bai, ohituta gaude eta gainera badakigu, krisi batengatik zeo zer ona atera daiteke, bai. Opari txiki bat erosi dizut. Bai. Erosi dizut eta da... Bueno, liburu mitik batenekin ondo zer erosi, baina historikoa da, mitikoa da. Mil esker! Hamlet. Mil esker! Baina euskaraz. Claro, euskaraz. Bueno. Ze ondo, mil esker. Bueno, zure euskara mailarekin ulertuko duzu, hori seguro. Bueno, zaietuko naiz. Oso polita. Eta orain egiteko gogoan. Zer egiteko gogoan, hau? Bai. Egizu, nik ikusiko dut. Zuk. Bai, zera, nik. Zuk zaiatu behar duzu, ez duzu nahi? Ni oso aktore txara nahi. Txiki bat. Bueno, guazen lan egitera, Bueno, ja beldurtuta nago, ja hola, estenatokia... Osa, eta hori utxik dagoela... Bai, lasai egon. Bueno, eta lasai egingo gu proba txiki bat, bai? Eta batzuetan, esaten dena ez da, bueno, pertsonaiak nahi duena. Batzuetan esaten, bueno, bizitzan bezala. Esaten dugu gauza bat, baina kontrakoa nahi dugu, bai? Eta horregatik, saiatu behar duzu, ea ze aurkitzen duzun esaten. Hamletek zer nahi duen, esaten duenarekin. Bale, eta zer nahi du? Ez dakit. Nik ez dakit. Hausnarketa bat da, ez? Claro, hausnarketa bat da, eta... Bera, bueno, zalantzan dago, ez daki zer egin. Batez ere, hori da. Bale, nola egingo zenukezuk? Baina, normalean aktore... No, aktore batek normalean badu sekretu bat. Adibidez, limoi zaporea. Pentsa ez dazu limoi zaporean, bai?
Limoiaren zaporean esate behar dut? Bai. Izan ala ez izan esateko? Ez, adibide bat besterik ez da. Zure ahoan, bai? Eta horrek ematen dizu ez dakit zer. Eta ez du ezer... Ez du zer ikusirik, baina laguntzen dizu hori transmititzen edo... Izan ala ez izan, horra hor gauzia. Ondo. Soy de la ciudad con todo lo que ves. Buenos Aireseko leyenda beltzean dagoen auzo batera goaz orain, Fuerte Apache auzora. Bertakoa ez den oso jende gutxik izan du aukera bertara sartu eta auzotarrekin harremanak egiteko. Pertsona gutxi horien artean dago Emilio Sáenz. Kaixo, Emilio. Kaixo, gehiago. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi, hemen, zu bizitatzera. Hemen Fuerte Apachen. Eskerrik asko, bai, hori da, Fuerte Apachen gaude. Zer dugu leku hau, zer da? Fuerte Apache, Buenos Aireseko bila bat da. Buenos Airesen badaude 1.200 bilak, eta Fuerte Apache horietako bat. Zer da bila bat, zehazki? Bila bat da Brasilgo fabelak bezala, 30 eta 40 hamarkadetan, jendea herrietatik... Irira etorri ziren. Irira etorri ziren, bezlagit, Buenos Airesera, Cordobara, Rosaiora... Lan bila etorri ziren, ez da? Bai. Eta lan bila etorri eta behar zuten non bizi. Horrela sortu ziren leku hauek. Bai. Buenos Airesen jende asko bizita biletan? Buenos Aireseko inguruan, 1.000.000 bat pertsona. 1.000.000 pertsona bizita biletan. Eta Argentinan orokorrian, 2.000.000 2.000.000 pertsona biletan bizi dira. Biletan bizi dira, hori da. Zu ez zara hemen bizi? Nik ez. Nik beste auzo batean. Zu nazatoz, eta eurekin elkartzen zara. Bai, hori da. Eta eurek zu baino gaztetxoagoak dira, ez? Bai, hori da. Barrios de Pieekin, voluntarioa egiten dugu... Barrios de Pie ikusten dizut kamisetan? Bai, hori da, Barrios de Pie, mugimendu sozial eta politiko bat da, eta gaur plaza hau konpotzen ari gara. Soy lo que dejaron, soy toda la sobra de lo que se robaron. Un pueblo escondido en la cima, mi piel es de cuero, por eso aguanta cualquier clima. Soy una fábrica... Hemen oso normala da, argazki hau, ez da? Argentinako eta Latinoamerikako desberdintasuna. Auzo goiko eta erdiko mailakoa, eta hurbil beste... Bila bat kasu honetan, ez? Bertan ikusten dugu, hemendik kilometro erdira, auzo bat... Devoto eta Fuerte Apache. Aldunen auzo bat, eta hemen bila hau, bertan. Baten batek behin esan zuen, gauza gutxirekin zoriontsuak izatea lortzen ez badugu, ez dugu inoiz ezer lortuko. Ez zuen txirotasunaren apologia egin nahi, neurritasunarena baizik. Bizitzak emandako plazer txiki horiengarik ez balitz. Buenas tardes, ¿cómo va? Hola, ¿qué tal? ¿Está bien? ¿Cómo va? 51. 68. 68. 24. 71. Han cantado línea. Todas del barrio. Somos todas. Hace 46 años, 48 más o menos. En el barrio. Yo estoy del 73, el año que empezó el barrio. 73. El 73. El 22 de mayo de 1973. El primer día, el día que empezó el barrio, estaba usted aquí ya. Presente, mi general. No me moví ni para atrás ni para adelante. Ahí llega. Ni piensa moverse, ¿no? Hasta que Dios me diga chao, no viví más.
Buenos Aireseko unibertsitatea mundu mailan eredua izan da. Doako eskolak eskaintzen baititu, bertako jendearentzat ez ezik, atzerritarrentzat. Han euskaraz oso ondo egiten duen irakasle bat omen dago, Sabrina Otegi. Sabrina! Kaixo. Zer modu? Otondo. Ongi? Ongetorri. Argentinarra zu, ez da? Bai, argentinarra, bai. Baina Sabrina esan du Sabrina Otegi. Otegi, bai. Hori oso argentinarra ez da, bizen hori, ez? Bueno, aitaren aldetik familian Tolosan daukat. Tolosan? Bai. Izan zara zu Tolosan? Bai, izan nintzen, baina normalean eskoleria joten naizenean, Lazkao aldera joten naiz. Lazkaura? Lazkaura, bai. Hori? Han ikasi nuen 2008an, eta lagunak egin ditut, eta nire familia dira orain. Azento duzu, Euskara oso garbia eta fin-fina, azento argentinarrarekin, kuriosoa, Euskal argentinarra, bai. Eta euskaltegien egon zinen? Bai, maizpiden, bai. Eta noiz hasi zinen euskara ikasten 2000an apuntatu nintzen hemengo euskaltegi batean, euskaltzaleak izeneko euskaltegian, eta, han hasi, eta orain han euskara klaseak ematen ditut, irakasle naiz euskaltzaleak. Euskara klaseak? Bai, hemen Buenos Airesen. Ez dut, zer gertatzen da 2000 urtean? Zuk erabakiri hartzeko esan dut euskara ikasten hasteko? Karrera bukatzen ari nintzen, eta unibertsitatean, letras ikasi nuen unibertsitatean, eta hizkuntzalaritzan espezializatu nintzen, eta momentu batean, ikasgai batean, irakasle batek aipatu zuen euskara existitzen zela, eta nik enekian zer zen euskara. Irakasleak esan zidan, baina nola ez dakizuzuk zer den euskara, bizen horrekin, eta nik lotza, minia, orduan, jan nintzen, bai. Etxean aitak, ere esaten zuen bera basko zela, baina beti hitz egiten zuen bere, primos españoles. Eta orduan, dena, bizitza aldatu zitzaidan momentu. Ezagutu dituzu primos españoles horiek. Bai, ezagutu nituen. Unibertsitatearen eredua zalantzan jarri da azken hilabeteotan Macriren gobernuaren politiken eraginez. Eta gatazka oso gordinak eragin ditu horrek. Besteak beste, irakaskuntza unibertsala bera jarri da kolokan askoren haserrea eraginez. Zait, unibertsitate asko ongo den munduan erabat doakoak eta inbeste ikaslerekin hain... Munduan ez dakit, baina Ego Amerikan ez, eta orduan jendeak batzotan pentsatzen du, atzerritarrek ordaindu beharko dutela. Eta unibertsitatea publikoa bada, eta doakoa baldin bada zergatik. Azken finean, nik neu banaiz. Inmigranten alaba edo ilioba berdin da, bai? Eta orduan zergatik kobratuko digu orain hauei, ez dauka zentzurik. Ze epe motzeko memoria dugun gizakiok, interesatzen zaigunean, gehien bat, ez? Bai. Zunik argentinar txiki hauek ez dut zekut, Bai, oso ezagunak dira. Mafalda. Mafalda gehiema, besti emor dira, nik ez teke... Susanita eta Manolito, bere lagunak. Manolito enpresario txikia da. Ikusten dut trajeakin, elegante. Bai. Badauka denda bat, oso elegante ez da denda, baina badauka. Eta gero Susanita ama esan nahi du, bere helburu bakarra bizitzan da. Obsesioa da ama izatea. Bai, ama izatea, eta orduan mutil laguna nahi du, eta hori. Eta Mafalda. Mafalda bera, hori liderra, hori, ez? Oso bizkorra. Bai. Xeriko gara, egingo dugu bat kuadrilla honekin? Bai, noski. Horretan daude hemen, kale erdian? Paseo del Historietan gaude, Sant Elmo auzoan. Eta, bada Argentinako historietako pertsonaia egindako emenaldi bat, zerbait. Baina, besteak ez dira Mafalda bezain ezagunak. Ezagunena behintzat hau da, ez? Bai. Hemen bai kanpoan. Zazkego hau ikur moduko bat dela, Argentinaren ikur moduko bat dela munduan? Bai, bada. Gainera, urte batzuk ditu historietak, baina tira, txisteak oso aktualak dira. Bai, ez? Gaur egun, Nahiko kritikoa zen, ez? Oso kritikoa. Eta bere garaian kritika asko jaso zituen Kinok, horregatik. Zuri gustatzen zitzaizun? Asko. Bai? Asko, bai. Zein, baduzuela tiraren bat ola gustukoen edo? Guztiak, baina badago bat, eta gainera momentu honetan komentatzeko oso ona da. Zen momentu batean Mafalda bere lagun batekin dago, ez dut oso ondo gogoratzen norekin, baina besteak galdetzen dio ea zer den poliziak daukan eskuan,
eta Mafaldak esaten dio, bueno, es el palito de abollar ideologías. Palito de abollar ideologías. Eta bazen, Gainero hori, porra, ez, poliziaren... Bai, palito de abollar ideologias. Bai, oso aktuala da. Bistan da, ni hori zenez beste batez, usan zait asko, aitari entzun ziola, Mafaldak entzuten dio aitari, sociedad, aipatzen, eta sociedad hitza berak ero errepikatzen zuen sociedad, como de zoo, de loco... Bai, oso rekurrentea zen da, oso nik uste oso argia da, oso bizia. Bai, oso bizkarra. Definitiboki bai, oso dultzea da eta oso argentinarra da. Ez? Dute deretxe. Bai, oso gozoak gara argentinarrok. Bai? Bai. Gozoak zarete, gozoak zarete? Bueno, bezakit gehienak, baina adibidez, guk badaukagu hemen ohitura bat eta musuak ematen ditugu jendea gurtzean. Adibidez, leku batean sartzen zarenean, musu bat. Eta joaten zarenean, beste musu bat bakarrik denera. Bakarra? Bai. Eta, bueno, adibidez hori Euskal Herrian oso arraroa da. Nire gertatu zitzaidan, joan nintzenean, lehenengo aldian, klasean sartzean, musu bat. Eta, klaro, lehenengo egunean, arraroa zen, bigarren egunean, eta ja hirugarren egunean, inori musurik eman. Ez ziren beraieko ditu zurera? Bai ez, klaro, jendea... Ez dakit, baina hurbiltzen zarenean, besteak gatzera ematen du, eta bai. Horregatik duzu igual argentinoek fama hori, ligatzearen horri, eta... Izango da. Izango da. Musuak, demara guztian. Igual bai. Mala Vida, hau Mano Negraren logoa da. Hau ezaguna egiten zaidela, klub bat da, Mala Vida klub. Bai. San Telmo, Buenos Aires. Zera, taberna bat? Bai, taberna bat da. Elegante, hemen musika polita jarriko dute, hori seguro. Bai, orain itxita dago. La pelea que doy... Ezin Buenos Aires utzi nire aspaldiko adiskide eta lankide bati bisita egin gabe. Jaime Encinas Iruindarra. Lagunentzat, zuentzat ere beraz, perrako. Munduko auzorik lasaienean bizi dela kontatu dit. Bizilagun oso diskretua gomen ditu. Beitu, hor, akasuna. Hostia, lasaiak dira, Eta lasaitasuna bukatzen denean, ospa, egin behar da, hemendikan. Flipatu dut horrekin zer. Horrein nulu izan zen lasaia direla, Bai. Joder, eta hau, ez zizu rolloa ematen, ez zizu beldur usia. Ez. Eta ikusi ezakegu kanpotik, pixka. Heridas del tiempo. Rolloa da etortzen direnean, bizilagun gehiago sartzeko. Ez hor kotxea egin, jendea negarrez... Bai, sufrimendu hori eta, ez? Baina, ohitutzen zea. Bueno, horrekin familiarizatzen zara eta igual zuri tokatzen zaizunean, pixka bat, ez da ingo gorra izango. Etu, Iñaki, batzutan esaten du. Juten geha bueltatxo bat ematera, hortikan. Iñakik esaten dizu, gorra joan nahi duela? Bai, gustatzen zaio eta ikustea aurren hiltokiak eta horren... Aurren hiltokiak ikustera egiten zarete? Horrek zer pentsatu behintzat ematen dizu, ez? Ba, eta ere bai ematen dizu pauta bat, berari erakusteko zer den eriotza eta zer den bizitza bai ez. Baina, bueno, ondo. Aizu, eta zuri tokatu zaizu arrisku hori bizitzea ikustea hemen Argentinan? Batean, guden labela porkakin, eta entzuten dugu, nik entzun nuen, zarata bat, ez? Eta etorri zen mutil bat, ez? Eta gu pensatzen genuen kriston pedoakin zegoela. Mozkorra? Bai, zegoela. Eta erortzen da gure aurrian, eta ikusten dut, hemen zegoela kriston zulo bat. Eta izan zen, berak atea zen kontzertutik, motorra hartu zuen, eta beste batzuk, txorroak, hemen deitzen diotela. Txorroak? Bai. Zer dira txorroak? Lapurrak. Joan ziren beste motorra batekin, eta kendu nahi zioten bere motorra, eta berak ez zuen nahi, eta tiro bat eman zioten. Motorra lapurtzeko tiro bat? Claro. Eta hori da, ez hemen. Osea, hemen bizitza daka balore askori, ez. Eta, bueno... Jai, hemen komentatzea gainera, ez? Honekin ikusten duzu. Baina bai, gogorra da. Hoy no quiero lo que me hace mal. Buenos Airesekin jende guztia pensatzen du Buenos Aires dela kapitala eta horrela ez da. Hemengo kapitala, Argentinako kapitala La Plata da.
Benetan? Argentinako kapitala zein da, Buenos Aires? Ez, La Plata. Benetan? Bai. Eta hori? Bueno, nik ez dakita ze ondo nola den rolloa, ez, baino hola da. Eta hemen badago bilabesarik? Hemen daude ez dago bilabesarik, zeren ez dago bilaba. Baina gu horrela gara, Nafarrak badakizu. Igual da nora guazen bilabesa dituko digula autobus horri. Baina hemen daude beste autobusa batzuk eta hemengoak bondi deitzen diote. Ez daki zergatik, nik ez nago hainbeste sartu da hemen, baina guztia esate dute, vamos a agarrar el bondi. Ez coger. Agarrar, eta ez coger. Coger ez, agarrar. Zer esan nahi du cogerrek? Coger, bueno, la rúa, echar Brindo por las mujeres que derrochan. Vamos a llevar un poco de asado. ¿Cuánto van a llevar? Llevaremos 1,5 kilos. Kilo y medio. Dio bakarrik gaude, nik ez dakit, baina Iñakirekin. Iñaki gain beste jaten du? Suela salir. Kilo terdi, ados, venga, 1,5 kilos. 1,5 kilos. ¿En una sola tira? Sí, por favor. Vamos a llevar también un poco de vacío. 2 morcillas y 2 chorizos. Y luego vamos a llevar molleja también. Denbora da kasu, ez? Badu denbora, bai, noski. Bueno, pues ya denbora está. eta, osea, zu. Los modos, hemen zu, errepidetik zuazenean kotxearekin dola, behiek eta nola begiratzen zaituzte? Nik behi bat ikusten dut eta txuletoi bat ikusten dut. Esta noche un amigo paga el vino. Nola dago? Hau, lehen esan diguten bezala, hau da, hemen ditzen dena asado. Zate dutenean, vamos a hacer un asado. Hau da, berez. Ontaz etortzen da, bai. Hau da, oso importantea, beti lehen jartzea, esurra berantz. Eta esurra beroarekin hartzen duenean, egiten du arabidezti. Aizu, nola izan zen, zergatik lehen bizi eta nola izan zen dena utzi eta hona etortzea? Egon eskonduta, hemengo tigreko neska batekin, Josefinakin, zagutzen zuen. Eta Iñaki zegoen, 2 urte zituen. Eta esan nien, bueno, orain dakagula denbora, eta diru pixka bat, joan algera zure etxera, han bizi urte bat, edo... Hemen? Bai, nahi deguna, hor Argentinan, eta, bueno, zure familiakin egon, Iñaki, ere bai, bere Argentinako familiakin egotea, eta urte bat igaro zenean, separatu egin ginen. Eta orduan, nire esan duen, bueno, Josefinaak, Iñakiren amak ez du voltatu nahi izango, nik beti Iñakiren ondoan egon behar naiz. Orduan, ja, esan duen, bueno, nire bizidea hemen Argentinan dago, ez. Argi zenuen, Iñaki hemen zegoen eta zuere? Claro, eta nik argi nukan aurra bat, aur bat, bere amarekin egon behar da. Eta nik egon behar naiz, aurra dagoen lagun. Ez duzu uste gozekin geratuko garela? Ez, egia horrein dut ez. Ez dut uste, hemen nahiko txotugu bihontzat, ez? Se me ha ido tola olla, tío. Bueno, ona da hori, aizu. Venga, tío. Sobran dugu. Aizu, 1000 esker benetan. Ongi etorri. Osasuna, aupazu. ¡Salud! Dame una noche de asilo en tu regazo. Esta noche, por ejemplo, dejemos al mundo fuera. Santelmo auzoa artista eta poeten auzoa da. Eta dagoeneko ezagutzen dugun Marcelak auzo honetako toki berezi batera eraman gaitu. La Poesia tabernara. Zunun jaio zinen Euskal Herrian, suposatzen dut? Ez, Tandilen. Tandilen, Argentinan? Bai, Argentinan, Buenos Airesen probintzian. Eta baina zure gurasoak euskaraz egingo zuten eta zuri eta gutxi? Ez. Nire aita han jaio zen, Nafarran, Oroz Betelun, baina berak ez zekien euskaraz hitz egiten, ze Frankoren garaian debekatuta zegoen. Bale. Eta, bueno, nik... Zu noiz ikasi duzu? Bueno, nik 2009an erabaki nuen ari hori hartu behar nuela berriro, edo errekuperatu behar nuela berriro, eta hasi nintzen ikasten Euskal Zaleaken, hemengo Euskara ikastolan edo, eta... Dura 9 urte? Bai. 9 urte dara matzazu Euskara ikasten, edo... Ikasten, bai.
Zan dut, ikasi duzu, Bueno, saiatzen naiz, bai, asko gustatzen zait, pila bat gustatzen zait. Ez dago batera gaizki. Bai. Garrantzitsua da zuretzat, ari hori berreskuratzea. Bai. Eta, bueno, nolabait maite mindut egin nintzen, edo egin naiz hizkuntzarekin. Bai? Asko gustatzen zait. Maitasun historio bat duzu hizkuntza batekin, ez? Bai. Kuriosoa, horrela entzutea. Como si fuera algo corriente. Ekarri nintzen, kurioso, ez? Tabernau. Bueno, bai, hau da la poesia. La poesia ditzen da, eta bar notable bat da. Bar notable bat? Bar notable bat. Zer da bar notable bat? Hemen Buenos Airesen badaude 90 bar notable, eta... Zer da, probau, notable, sobresaliente, badaude? Ez. Notable da, herritarren historiarekin lotuta daudelako, eta, lehen eta orain ere bai, elkartzen dira idazleak, musikariak, poetak, bai. Kulturarekin erlazio zuzena du taberna honek. Bai, hori da. Bai, Eta polita da. Eta jendea zari da orain, paperekin ikusten ditu, zer dira, poeta dira haueko ez? Bueno, ez dakit, ez dut uste, agian ikasten edo, batzuk bai idazten edo, denbora pasatzen edo... Nik hau ikusita honek kulturarekin erlazioa duela, imaginatzen dut hor, maitxo batean Andres Calamaro flaka idazten edo... Bueno, posible da, ez dakit, baina posible da, bai. Adibidez, hemen egotekotan Andres Calamarok ze eskatuko zuen, edateko? Ziurazki, Ferneta. Ferneta? Ferneta, ezagutzen duzu? Zerbait entzun dut, baina ze... Bueno, belarretako... Belarrekin egindako edaria da. Baina alkolarekin. Alkola du. Bueno, probatu beharko dugu, igual, ez? Bai, nahi duzu? Baina probatuko dugu. Eskatuko dugu? Bai. Buenas, ¿qué tal? Hola. Ze Fernet eskatu behar dugu? Branca, noski. Fernet Branca. Lehen ikusi dut hor? Bai, único en el mundo jartzen du? Hori da, egia da. Ona da. Oso ona. No me claves tus puñales. Pello. ¿Qué tal? Pello, el chango. ¿El chango? El chango. Un placer. El chango, ¿pero ese es tu nombre? No, así me dicen. Ajá. Es un mote. Me llaman el chango. Hemos traído Fernet. Te lo ha pedido ella directamente, no sé si querías. ¿Estás de acuerdo? ¿Sí? Bueno, prestatuko dugu, Nola prestatu behar da? Claro, erantzi behar da, bai, naztu. Izotza dugu hemen. Bai. Hartuko dugu? Bai, hartu. Beti laguntzen du izotz pixkatekin. ¿Quieres hielo? Bueno. De hecho, Tenemos uno, se ha quedado ahí bloqueado. Bien, chaval. Ahí está. Bueno, prestatuko dugu. ¿Lo probamos? Sí, bueno, lo pruebo, porque vosotros ya supongo que habéis oído mucho. Belarretako zaporea dugu, ezta? Bai. Luego llamará, sola. Bai. Oye, ya que estás con la guitarra, igual podrías tocar algo, ¿no? Claro, ¿cómo no? Te veo ahí medio preparado, que ya... Tangoren bat, edo? Hombre, yo encantado de escuchar cómo tocas un tango. Claro. Eta nik abestuko dut. Zuk abestuko duzu? Bai, noski. Ze animatua. Tango bat abestuko dizugu. Ze animatua, ni pozik. Eman. Prest? Explicaciones. Cuando la acción habla clara, la palabra está de más para amparar tus desplantes y mis rantes convicciones. El bullying resulta... Euskaldunok milaka kilometro egiten ditugu geure tribukoen bila. Baina zein ederra den, batzuetan, geureak ez diren hizkuntzak zeharkatzea. Baita haien doinua, isiltasuna denean ere. Ez dut, zerratik ez diaz bizkatera ikusten? Zein hizkuntza, zerbait? Gustatuko litzaidake abesti gustukoena erakustea. Zer abesti gustatzen zaizu zuri? Errefuxiatuarena. Mikel Urdangarin eta Izaro. Bale. Ni pozik, asko gustatzen zait. Ingo dugu osoa, kopiatuko iztu. Bale, nola ez. Bai. Bale, ba. Ziko gara. Ze bonita, ze bonita.
Eskerrik asko. Ze gozada, ilusio asko egin ditu honek, ilusioa. Bueno, posten naiz. Benetan, ze polita. Bai, nire, bai. Eskerrik asko, benetan. Utzi ez du kontatzen. Maradonatik Messira, Argentinan futbola ez da kirol soila, futbola erlijioa da. Argentinara etorrita, ezin genuen futbol partida bat ikusi gabe alde egin. Almagroko San Lorenzo futbol talde humil eta mitikoa ikustera joango gara. Noren etxea dau? Bueno, Carlos Tevez. Tevez? Tevezen. Jokalari ezaguna? Non dabil gaur egun? Bai, gaur egun Bokan. Bokan dago. Bokan hori da. Bokan. Eta hemen bilan idolo bat da? Bai, noski. Hemen, bietan oso normala da, idoloak, jokalariak edo musikariak dira. Zergaitik, hemendik ateratzen bakarra, musikariak eta jokalariak dira. Bilatik ateratzen diren bakarrak, musikariak eta jokalari delako dira idoloak. Bai, hemen. Bai, hori da. Argentina, txirotasuna oso estrukturala da. Ni txiroa naiz, eta nire gurasoak txiroak ziren, eta nire aitona amonak ere bai, eta nire semeak txiroak izango dira. Eta hori herentzia moduko bat da, ez? Bai, hori da. No te creo nada. Maradona no es una persona cualquiera, es un hombre pegado a una pelota de cuero. Tiene el don celestial de tratar muy bien al balón. Es un guerrero, es un ángel y se le ven las alas heridas. Es la Biblia junto al calefón. Tiene un guante blanco calzado en el pie del lado del corazón. No me importa en qué lío se meta Maradona, es mi amigo y es una gran persona. El 10 en el... Nekez uzten du bere sorterria sustraiak handituenak, esaten zuen poetak. Hitz hauek ezin hobeto deskribatzen dute Anabelek eta bere taldekideek euskararekiko duten harremana. Ez zen egiten taldekideak zeuzkanik? Bueno, neuk ere ez. Fusioa egiten dugu. Fusioa? Bai. Zeren arteko fusioa? Gure folklorearekin. Gure folklorea eta euskal musika. Eta hemengo folklorea, Argentinako folklorea. Eta Euskal Herria uztartzen dituen musika talde bat? Bai, hori da. Eta izu, orain nentzegu daukagu. Niko ikusi behar dut, bai ala bai. Bai ala bai. Zorri nabe duzu, konbidatuta zaude. Bai, eta ze egiten dituzue, ze abesti klase egiten dituzue? Zeuenak edo igual ezagunak direnak ere... Oso ezagunak, mitikoak batzu. Bai, mitikoak. Zuen izuren saiora nola buruz. Inongo zarantzanik gabe, bai. Vale. No sé bien qué día es hoy, solo sé que te vi salir y en 5 minutos perdí las letras para hablarte a vos. Zutarriak, hemen. Bai, hemen gaude. Zerratik zutarriak, zerratik izen hori? Gustatzen zaigu herri eta herri hitzen arteko harreman etimologiko hori izugarri gustatzen zaigu. Eta gainera, zutarriak denari eusten die, ezta? Euskal Herria bezala. Zutarriaren garrantzia, horrek denak behar du zutarri bat, eta geure kulturak horrelako taldeak. Hala da. Euskaraz denek egiten dute, edo norbaiteke... Ez, Iñakik pixka bat hitz egiten du. Bai? Bai. Iñakik egiten du, abestu ere? Bai. Euskaraz badakizu? Pixka bat, baina no puedo mantener una conversación larga y tendida. Vale, porque eres el cantante, ¿no? Sí, cantar es como que me queda en la memoria y puedo cantar las canciones con sus letras originales, pero de repente una conversación con otras conjugaciones de verbos ya se me... Ya. se me enrosca la cabeza. Te veo ahí con la boca. ¿Qué te lleva a cantar en euskera,
Y la alboca en un principio porque me han enseñado aquí Mauro Telliechea, un albocari de acá de Buenos Aires. Y bueno, de repente quedé para el Gastemundo 2013, pude ir, estudiar allá con Carlos Subijana. Y fueron 2 semanas intensivas, después volví acá y tenía que seguir tocando. Y cantar en euskera y eso, todo el tema de la historia del euskera como un idioma que sobrevive, el tema también, como hablaba Anabel, de las piedras que se mantienen de pie, toda esta tradición vasca que sigue y sigue, y eso me entusiasma muchísimo. Participar de esa trascendencia me fascina. ¿Tienes tú antepasados vascos? Sí, esquiros, de Navarra. Así que de ahí vienen también las ganas. Muy bien, muy bien. Izuta, Euskal Herrian jotzeko aukera izan duzu noizbait? Ez, momentuz ez. Momentuz? Bai. Tokatuko da, ez? Bai, zugarri gustatuko litzaiguke. Bai, ez? Bai. Bueno, momentuz, behintzat, Euskal Herrian zuek entzungo zaituzte abesti bat jotzera animatzen bazarete? Primeran, bai. Ni igual ere animatuko naiz, ezagutzen badut, behintzat, pixkatxo bat. Adierazi zerautan odorak bere mintzoa berriz gogoratu zitzerautan o ama zure altzoa baita zure bularretik hartu Esne onaren gozoa orduz geroztik zurean naukan Ene izaite osoa Agur, Buenos Aires. Uztartzen zailak diren gauzak batzea lortu dugu egunotan. Liburuak eta futbola. Iluntasuna eta kolorea. Desanparoa eta arrotasuna. Sekula bisitatu gabeko herriarekiko herrimina senti daitekeela ere ikasi dugu. Eta badirela, irabazi ezarren, inoiz galtzen ez diren borrokak. Agur, Buenos Aires maitea, malenkonia eta irudimenaren hiria. Etorkizunak ez gaitzala elkarrengandik aparte harrapa. Tristes breves nuestras vidas, acércate a mí, abrázame a ti por